Bueno, 30. buruketan daukagu hexagono regular bat eta bere hiru erpin lotuz lortzen dugu 20 cm² azalera duen triangelu aldekide bat. Vale? Galdetzen da zein dan hexagonoaren azalera. Bueno. Daukagu hexagonoa eta bere hiru erpin lotuz triangelu aldekide bat sortzeko aukera bakarra da holako triangelu bat egitea da. Erpin bat hartu eta hurrengoa ez, hurrengoa bai, hurrengoa ez, hurrengo bat, hurrengoa ez. Triangelu honen azalera bada 20 cm², galdetzen da hexagonorena. Markatzen baditugu hexagonoren 6 zati horiek pizkat hobeto identifikatzeko zati bakoitza, konturatzen gara triangeluaren kanpoaldian geratzen dan hexagonoren zatia, hau zati hau, bai? Eta beste zati hau, hemendik ona geratzen dana, hobeto markatuko orain, bai? Hau da, zati hau, eta beste hau, azalera bardina daukela. Bardin gertatzen da beste honekin, bai? Honaino, tonaino, hau da, alde hau eta beste hau bardina dira. Eta bardin beko partian dagoenarekin. Orduan zer ikusten dugu? Triangelu honek baditu 20 cm² eta 3 triangelu txiki osatuta badago, beste 3 triangelu bardin, txiki bardin gehiago dauko hexagonoa triangeloa baino. Orduan, triangeluak dauko 3 triangelu txiki, bai? Eta horren besteko 3 triangelu gehiago dituela hexagono, hau da. Horren moduko 6 ditu hexagonoak. Hau da, hexagonoa da triangeloren bikoitza. Vale?